Bideo honetan, blokekako programazioaren oinarrizko elementuak ezagutuko ditugu Snap for Arduino erabiliz. Ikusiko dugunez, blokeak puzzle baten moduan osatzen dira. Elkarren artean lotuta, guk nahi ditugun ekintzak egingo ditu programak. Baina, gatozen arira. Eta ezagutu ditzagun barneratu beharriko oinarrizko bloke motak. Gertaera blokeak, ekintza blokeak, baldintza eta begizta blokeak. Hasi gaitezen gertaera blokeetatik. Gertaera blokeek programa baten pausuak noiz egin behar diren eta zer gertatzen den adierazteko balio dute. Programen hasiera bezala erabiliko ditugu. Adibidez, banderan klik egitean edota X tekla sakatzean. Ekintza hau gertatzen denean hasiko da bloke zerrenda martxan. Ekintza blokeak programak zer egin behar duen definitzen duten blokeak dira. Horretarako, puzzle baten moduan nahi dugun blokea txertatuko diogu. Zer gertatzea nahi dugun aginduko diogu. Esaterako, kaixo mundua esateko agindu diezaiokegu. Gure puzzlea badabilela ikusteko momentua da. Banderan klik egitean, eman diogun agindua beteko du programak. Kasu honetan, kaixo mundua erakutsiko da pantailan. Batzuetan, ekintzak baldintza baten menpe daude, eta behin baino gehiagotan errepikatu beharko ditugu. Horretarako, baldintza blokeak eta begizta motako blokeak ditugu. Baldintza blokea, baldintza baten arabera beteko diren ekintza sorta bat da. Adibidez, 5 € ematen baldin badizkidazu, pastel bat egingo dizut. Esaldi hori aztertuz gero, baldintza 5 € ematea da, eta ekintza pastela egitea. Begizta edo buklea, baldintza bat bete arte errapikatzen den agindu sorta bat da. Adibidez, gure helmugara iristeko, 5 salto egin behar ditugu aurrerantza. Aldiko salto bakarra egin dezakegu. Beraz, 5 aldiz errepikatu beharko da ekintza helmugara iristeko. Eta orain, egin itzazu ariketa desberdinak. Badakizu, aplikatuz ikastea baita egokiena.